eskubideak krucifikatzen duten horiei! Txua! Zakita aurkeztu geha, baina eskakitan gera. Hemen jaio ginen. Zola sei urteia. Tasteko eskerrak eman edizkiegu piratei. Gorko egun erraldoia montatu duzue. Voluntario pilakin. Eta mezu haratago doa, ez da jaia bakarrik. Hemen beharra dakatenei, eta kanpoko ere, ora Sahara, errefuxiatontzat. Baitere aipatzea, Gazan gertatzen ari dena. Akordio nazionalen aurka, sionistak altxatu direla, bombardatzen Gaza, daukan populazio dentsitatea batik. Hori, genozidio haitzen da. Genozidio sionista. Baita ere Palestina batik. Jazarpen ari ez. Abesti berri bat.